dugu Espainiako konstituzio arrotza izateaz gain, konstituzio inposatua izateaz gain, konstituzio hipokrita dela, langileoi bizkarra ematen dien konstituzioa dela, eta horregatik ere aldarrikatzen dugu aldaketa bat termino politikoetan. Alegia, guk planteatzen duguna da prekaritatearen kontra borroka egin behar duela sindikalismoak, baina era berean sindikalismoak planteatu behar dituela alternatiba orokorrak. Eta alternatiba orokor hori dela bizitza erdigunean izango duen sistema ekonomiko eta politikoa eraikitzea Euskal Herrian, eta horrek esan nahi du errepublika propio bat eraikitzea Euskal Herrian, lan duina, bizi duina bermatuko duena. Hori da, gaurko egunez ere, konstituzioaren egunean egin nahi dugun aldarrikapena. Independentzia. Gaur guk ez dugu ezer ospatzen, ez dugu Espainiaren konstituziorik ospatzen, alderantziz salatu egiten dugu gaurko jaiegune inposatu eta iraingarri hau, eta manifestazio honetan kalera irtetzen gara konstituzioaren aurka eta aldi berean geure Euskal Estatu demokratiko eta sozialaren alde eta geure konstituzio propioaren alde. Azken baten, azken lau hamarkadotan, frankismo garai gogorren ostean, Euskal Herrian gure eskubideak ukatu dizkigute eta gure ilusioak zapuztu dizkigute Espainiako konstituzio honen izenean, ezta? Horrexegatik gaur ez dugu guk inolako konstituziorik ospatzen.